Arratsaldeon, ni etorri naiz hitz egitea hizkuntzaren egitura hierarkikoaz edo beste era batera esan da hor jartzen duen bezala otsoak jan zituen ardiaz. Bai, igual pausa esaldia irakurri duzuenean edo entzun duzuenean igual holako sentsazio arraro bat edo sentitu duzu, ez? Otsoak jan zituen ardiaz. Bai, sentsazio arraro hori, jaso duzuen sentsazio arraro hori pixka bat bi arrazoiengatik edo da, ez? Bi arrazoietaz pixka hitz egingo dizuet hitzaldian zehar. Hizkuntzaren helburuetako bat adibidez da, mezuak edo igortzea eta igortzen ditugun mezu horiek hartzaileek interpretatzea eta baita ere sentsazioak edo sorraraztea, ezta? Entzuten digunari. Kasu honetan, sentsazioak sortzeko modu bat izan daiteke, nik erabili ditzaket oso hitz goxo, maitea, laztan, horrelako gauzek sentsazio on bat edo sortu dizagukete, ezta? Beste modu bat, sentsazioak eta sorrarazteko jendeari egiturak ematen digu. Egitura arraroak erabiltzen balin baditugu, baita ere olako neke sentsazio batzuk edo sortzen zaizkigu gure burmuinean. Eta justu hori da hemen gertatzen ari dena. Hemen daukazuen egitura erlatibozko perpaus bat da, deno dakizu ez ziren erlatibozko perpaus bat, orazion de relatibo edo historia hori, bai? Eta kasu honetan hau subjektuzko erlatibozko perpaus bat, eta guk badakigu subjektuzko erlatibozko perpausak euskaldurentzako zailagoak direla, beste erlatibozko perpaus batzuk baina. Orduan zuek irakurri duzuenean, hasteko kostatu zaizue pixka bat interpretatzea eta bilatzea zer esan nahi duen, ez? Baina interpretazioa iritsi zaretenean ere, otsoak jan zituen ardiaz, hor bada ardi bat, otso batzuk jan dituena, orduan interpretatzeare zinezkoa egin zaizu, ez? Horrek nolabaiteko olako nekea eta arrarotasun bat edo topatu diozue perpaus hori irakurri duzuenean, hortaz hitz egingo dizuet. Básicamente, bai. Vale. Baina zertan hasi baino lehenago kontatu nahi dizuet hizkuntza gizakiok daukagun gaitasun biologiko bat dela. Zer da gaitasun biologiko bat edukitzea? Guk adibidez badugu bi hanken gainean oinez ibiltzeko gaitasun biologikoa, bai? Eta hori bezalaxe badaukagu gizakiok ere gure espeziak badu hitz egiteko gaitasun biologikoa. Armiarma sareak adibidez, armiarma sareak egiteko gaitasun biologikoa daukate. Edo xaguxarra jaiotzen direnean badaukate hola instalatuta beraien burmuinean horrelako sonar bat, eta sonar horrek gero helduak direnean ematen di aukera, kobazulo ilunean zehar, biltzeko, mugitzeko batetik bestera istripu larririk izan gabe. Esan beharra dago ere, gure hizkuntz gaitasun biologikoa burmuinean dagoela kokatuta, xaguxarren sonarra burmuinean kokatuta dagoen bezala, gure gaitasun biologikoa burmuinean dagoela kokatuta, eta horregatik oso garrantzitsua izango da, ezagutu nahi balin badugu zer den hizkuntza, jakitea zer den burmuina eta nola funtzionatzen duen. Hizkuntzaren gaitasun biologiko honek, badauka zerikusi handia garapenarekin. Zer esan nahi du garapenak kasu honetan? Guk adibidez gizakia jaiotzen garenean, badaukagu bi hanken gainean oinez ibiltzeko gaitasun hori, gaitasun biologiko hori, baina umeak urtebete egiten duten arte normalen ez dira oinez ibiltzen. Hizkuntzarekin antzeko zerbait gertatzen da. Adibidez, ume jaio berriek badakigu munduan dauden hizkuntzezko soinu guztiak desberdintzeko gai direla. Hor bizkaitarrak eseak eta zetak bereizi ditzakete jaiotzen direnean, Hori gero pixkanaka inguruan daukaten hizkuntza, bizkaitarrera pixka bat espezializatzen dira eta galtzen dute eseak eta zetak bereizteko hori eta horregatik gero euskara batuan idatzi behar dutenean buruzakin behar dute, zer dan zetarekin, esi bat, ezin naiz, gauza lio bat dela azkenean, ez? Eta soinu hauek oso txikitatikan jabetu behar ditugun bezala edo jakin behar dugun bezala bereizten, badaude beste hizkuntzazko atal batzuk, egiturak adibidez, oso gazteratikan jabetu behar ditugunak, bestela arazoak izan ditzakegulako. Adibidez, ikusi izan da, gure laborategian ikusi dugu, nola ergatibo madarikatu hori, denok ezagutzen duzuen K forma hori edo, egiturarekin zerikusi handia duena, oso goiz jabetu behar garela K marka horretaz, gero hizkuntza, gero ondo erabili ahal izateko. Beranduago ikasi duten, euskera beranduago ikasi dutenek, nolabait, zailtasun gehiago daukate K hori erabiltzerako garaian. Baina, orduan, guri importatzen, ben pixka bat horretaz gaudolako gauza kontatuko dizkizuet, egiturak eta egiturari buruzko gauzak.
Gure, bueno, hemen erakutsiko dizkizudan bi lantxo erakutsiko dizkizu, eta bi lantxo horietan egitura hierarkikoak eta egitura hierarkiko horrek sortzen duen nekea nolakoa izan daiteken edo erakutsi nahiko dizuet, ambiguitateak erabiliz, bai? Ambiguitateak, hemen daukazue adibide bat, ambiguitate bisualena, hemen hiru irudi hauek bi interpretazio diferente dauzkate bakoitzak, eta segun eta ze kontrasterik egiten diozun arreta gehiago, ikusiko duzu irudi bat, edo bestea, adibidez, goiko horretan, txurian fijatzen bali mazarete batez ere, kaskezur bat ikusiko duzu, burezur bat, eta fijatzen bali mazarete gehiago beltzean, behar ikusiko dituzte bi emakume hor maimaten inguruan, bote batzuekin edo, ez? Hau, ambiguitate bisualen adibide bada. Baina, ditugu ere, ambiguitateak hizkuntzan barra topatzen ditugu, adibidez, hitz polisemikoak dauzkagu, eta normalean guk hizkuntza erabiltzen dugunean askotan ohartu ez gara egiten polisemia hauetaz edo ambiguitatea hauetaz, kontestu baten barruan erabiltzen ditugu hitz hauek eta ateratzen zaizkigu inongo arazorik gabe, edo ulertzen ditugu inongo arazorik gabe. Baina ambiguitate hauek eta hizkuntzazko ambiguitateak makinentzako oso arazo larriak dira, eta askotan ez dute jakiten nola interpretatu behar dituzten. Baina, esan bezala, gure interesatzen zaizkigunak dira egituran agertzen diren ambiguitateak. Eta hemen, adibide bat jarri dizuet. Adibidez, gizonak emakumeak ikusi ditu. Hemen perpaus bat daukagu, euskarazkoa, eta fijatu zaitezte, ak eta ak forma berdinak dauzkagula. Euskaraz badakigu elementuak mugitu daitezkela nahiko libreki perpausean, eta dena den, zuek hau irakurri duzuenean edo entzun duzuenean, seguruna ez duzue aurrekoan sortu zaizuen neke hura edo ezin egon hori berriz ere sortu, interpretatu duzuelako perpausa hau, modu honetara. Gizon batek, gizona esan duzu, gizonak zerbait egin du, emakume batzuk ikusi ditu. Orduan daukazue gizon bat, emakume talde bat ikusi duena, baina perpausa hau ambiguoa da, beste interpretazio bat izan dezake. Eta justu hemen daukazuen hau da, gizon talde bat emakume batek ikusi du. Biak euskaraz zilegi dira eta biek perpaus honek bi adiera, bi interpretazio hauek izan ditzake. Lehenengo interpretazioaren kasuan, bere egitura hierarkikoa horrela errepresentatu daiteke, eta hemen, obiektuak hierarkikoki aditzaren gandikan gertuago dago, nahiago du hor gertu egon, eta subjektua kanporago edo gorago dago hierarkia horretan, horrek esan nahi du egitura hierarkikoki dagoela antolatuta. Bigarrengo kasuan aldiz, gustora zegoen obiektu hau, aditzaren ondoan gustora zegoen obiektu hau, pasatugu perpausaren hasieran da orain ez da horren komodo sentitzen. Egitura hau hierarkikoki konplexuagoa da, beste egitura hau baino. Egitura konplexuagoa izateak, nolabait, adierazten duena da gure burmuinak konputazio gehiago egin behar dituela mota honetako perpausak kasu honetan interpretazio honetara iristeko. Interpretazio hau lortzeko gure burmuinak konputazio gehiago egin beharko ditu egitura hierarkiko honetara, konplexu honetara iritsi behar duelako. Pixka bat, eta guk uste duguna da, guk badakigu, egitura konplexu hauek, edo gure burmuinak egin behar dituen konputazio estra hauek neurtu daitezke. Neurtu dezakegu zenbatekoa den horrelako gauzek sortzen diguten nekea. Eta hori egin genuen lehenengo esperimentu batean. Neurtu genuen zenbat denbora behar zuten euskaldunek horrelako perpausak irakurtzeko. Lehenengoa daukazue gizonak emakumeak ikusi ditu, orain ikusi dugun perpaus berori, ambiguoa dena. Gero, beste biak ez dira ambiguoak, lehenengoak egitura simplea izango du, gizonek emakumeak ikusi dituzte, eta hirugarrenak, perpaus gorri horrek, gizonak emakumeek ikusi dituzte jartzen du, eta egitura hierarkiko konplexuago bat du. Bigarren egitura hierarkiko konplexuago honek konputazio gehiago behar baldin baditu interpretazioa iristeko, pentsatzeko da denbora gehiago behar izatea, eta guk neurtu ahal izatea denbora hori. Ambiguaren kasuan, pentsatzen baldin badugu lehenengo interpretazioa iritsiko direla, espero duguna da, perpaus urdinak bezain beste denbora behar izatea euskaldunek irakurtzeko, eta bigarren interpretazioa iristen baldin badira, perpaus egitura konplexua duten horietara, hauek bezain beste denbora beharko dute euskaldunek. Eta justu emaitzeko hori erakutsi zuten, ikusten baldin baduzu egitura konplexua zuen perpausak ia segundu bat gehiago behar izan zuen egitura simplea zuen perpausak baino, eta aldiz, ambiguoa ikusi genuen, egitura simple zuen perpausak bezala prosteratzen zituztela euskaldunek. Honek, nolabait erakusten duena da, ambiguitate hauen aurrean euskaldunak nahiago dula lehenengo interpretazio simple hori hartu, eta ez hasi hor komplikatzen bigarrengo interpretazio
rebuskatu horiek edo bilatzen. Bai? Dena den, hemen oraindik ez dugu argitu, ea, perpausa ambigu hauen bigarren interpretazio neketsu horretara iristeko kostua zenbatekoa den. Bai? Honek ez dugu argitzen, honek bakarrik interpretazio bakarra ematen digu. Horretarako beste esperimentu bat egin genuen. Eta esperimentu honetan pixka bat jokatu genuen perpausekin eta ambiguitatearekin pixka bat jokatu genuen, eta egin genituen horrelako perpaus batu sortu genituen, otxoak ardiak jan ditu, orduan Euskaldunak irakurtzen du otxoak, esaten du, bale, otxoak, lehenengo ikusten dudana, Euskaldunek normalean nahiago dute hau sujeto hartu, hasieran sujetoa jarri dugu, venga, otxoak sujeto. Ardiak irakurtzen dugu, venga, ardiak objeto, eta gero aditza. Otxoak ardiak jandu, prozeratzen dugu hori, irakurtzen dugu perfecto, eta horrelako interpretazio bat daukagu, bai? Otxo batek, ardi multzo bat jandu, problemarik ez. Zer gertatzen da bigarrengo perpausarekin? Ardiak, bale, irakurtzen dugu ardiak, jarriko dugu hemen sujeto, irakurtzen dugu otxoak, jarriko dugu objeto, ambigua da, baina orain bat batean jan aditza daukagu. Eta guk, gure mundu ezagutzak esaten digu, ardiek ez dituztela otxoak jaten, bai? Orduan, eraikitzen ari ginen egitura simple hori deusestu behar dugu eta sortu behar dugu beste egitura konplexuago bat, non otxo batek ardi batzuk jan dituen. Hain justu hemen daukagun interpretazio berbera. Beraz, bi perpaus hauek interpretazio bakarra daukate, bai? Baina hau egitura hierarkiko konplexuago bat dauka honek, bai? Orduan, nola neurtu genuen kosto hau? Jarri gainien Euskaldunei horrelako txano batzuk eta neurtu genituen beraien elektroenzefalogramak, bai? Elektroenzefalogramak egin genizkien, eta horrekin neurtzen genuen beraien burmuinak sortzen zuen aktibitate elektrikoa. Ikusi genuen lehenengo esaldi simple hauen aktibitate elektrikoa zenbat nolakoa zen, ze win ateratzen zuen, eta konparatu genuen bigarren perpaus konplexuago, hierarkikoki konplexuagoa zen bigarren perpaus honek nolako win ateratzen zuen, eta bien arteko diferentzia izango da bigarren interpretazio horretara iristeko kostua. Bai? Azken batean, honekin guztiakin esan nahi nizuena zen, hizkuntza gure espeziaren gaitasun biologiko bat dela eta burmuinean kokatzen dela, hizkuntzaren egiturak hierarkikoki daudela antolatuta, eta perpausa ambiguen egitura konplexoa interpretazio, bigarren interpretazio horretara iristeko gure burmuina konputazio gehiago egin behar dituela, momentuz, ardiek ez dituztelako otxoak jaten. Eta horixe da guztia.